Banaketea zelan eite ben, diru, ataraten dan, peskeagaz ataraten dan dirue, hori gero zelan banatuten da danan artean? Hori, horrein momentuetan, zei, klase bion dizalak, motor txikizeko kiteo klase batera, da, ni motor txikizeko kitotelako nahi txe, dan etxe zan da erdibi, da, erdize jaugintzako, da beste erditxik atatezan da laugizon bat, zei partile, zei mariz eta gero areri laugizonari, emon mariz erdi bana. Kaso baten jaui eta laugizon ondiz, ez da, jau ebitxe laugizon, motor txikizetan, erribi, longanadu izatezan da, txine, txantela gero. Omo du zantzu. Zelan? Lelau, longanadue. Longanadu. Longanado, zango zen erderaz. Longanadu biletire, gero txantela. Da, han, etxezan da erdibi. Minitxe erdibi. Ez da etxe pagatizan mazin, nela, motor txiki ez da pagarik ez daukin, biberak eta. Ba, etxezan da, erdize, jauiri. Da beste erdize, gero, zei gizon gauz, lau kanpokuk eta bi jauiek. Ba, zei gizonen sortzen mari jatara. Edo ez da etxezatzen mazan. Danera, bi, lau, da igual ez zei honen osin, Bueno, areri gizonen emotu zainatzoi, altzatezan zuen mari jerdi bana, jauik ez da altzatezan handik. Marizie, da gero beste bi altzatzu zena beste marizie bi, erdi ban eureri gizonari, tiruaz izan da marizie terdi. Eta marizie zeri esaten da, korretan? Partija, bai, zatibako xari bai, partija da marizie. Da, baporatan, gero etorzen hueltazko, bai, askaniko kunigitxu duteneko izan da, 50, bai, biberalen pagatezan da gizonan partetik. Da, hor pagatezan da lela bibera bertatik. Lo que se lleva pa comer, handik longanadotik, da gero ondiz gauze batzuk, jaui pagatezan dagunak eta beste gauze batzuk, gizona pagatezan dagunak. Ba, handik, da gero inpartilie, da gero ambas partes. Ambas partes, amazei bagauz, amazei, amabos. Bai, jauiek enbizatezan da gero beranetik, makinisti paga, engrasadori paga, horre gizona lagunduteko kokitzuzanak horre paga, jauien beran mandatik, Gero petroleizue, sarie konponduti, horre dandanak, jaui pagatzen zaintzuz beran artitxik.